Zer da Gipuzkoak aukera daukan bakoitzean esaten duena, borondate demokratikoa azaldu. Ze borondate demokratikoa adierazten da hauteskundetan? Zein da 2023ko bi hauteskundetan agertu zen borondate demokratikoa? Gipuzkoa da herrialde abertzalea, soziologikoki, independentista, euskaltzalea, aurrerazalea eta berdinzalea eta feminista eta nahi du izan euskal proiektu nazionalaren motore funtsezkoetako bat. Eta Gipuzkoan badaude baldintzak horretarako. Eta Gipuzkoak izan beharko luke gaur euskal proiektu nazionalaren abanguardia. Horretarako baldintzak badaudelako. Eta horretarako gehiengoak ere badaudelako. Eta horretarako mandatu demokratiko bat badagoelako. Eta adierazi delako behin baino gehiagotan azkenengo aldiz 2023ko hauteskunde foraletan, municipaletan eta baita ere Espainiako hauteskundetan. Hor badago mandatu demokratiko bat. Baina zoritxarrez mandatu demokratiko hori ez da implementatzen. Gipuzkoan badago mandatu demokratiko bat etxebizitza politika berri baten alde. Eta bermatu dadin etxebizitzarako sarbidea. Badago mandatu demokratiko bat politika redistributiboagoak egin daitezen, birbanatzaileagoak egin daitezen. Badago mandatu demokratiko bat hizkuntza politika aurreratu bat martxan jarri dadin. Badago mandatu demokratiko bat herrialdean ondo errotutako industria baten alde, inbertsio funtsen sarreren aurrean, blindatuko duena gure ehun industriala, eta bestelako enpresa kultura bat planteatuko duena baita ere. Badago mandatu demokratiko bat kohesio, gizarte kohesioan aurrera egitearen alde. Hori guzti hori badago, eta badago mandatu demokratiko bat herri honek jarrai dezan burujabetza eraikitzen, eta jauzi bat eman dezan burujabetzaren alde. Eta bultza dezan herrialdeanek baita ere, euskal proiektu nazionalean aurrera egin dezagun. Baina zoritxarrez, gaur, hemen, herrialdeuntan dagoen politikak, ez digu horretarako balio. Badagolako politika, aliantza politika eskluiente bat, oinarritzen dena, eskuin erreakzionarioan, eta aukera ematen diona eskuin erreakzionario horri, bertako politika baldintzatzeko. Eta modu hortara, herri honek ez du aurrera egiten bere gaitasunen eta bere aukeren arabera. Eta modu hortara ari gara aukerak galtzen. Hemen daukaguna da politika mugatzaile bat. Herri honen gaitasunak mugatzen dituen politika bat. Eta horri eman marzaia maira. Baina nik komentzitua nago, ziklo politiko bat ireki dela dagoeneko. Eta 2023an herri honetan, baita ere Nafarroan, eta baita ere hiru herrialde hauetan, ziklo politiko berri bati eman geniola hasiera. 2024 hontan jokoan dagoena da ziklo politiko hori egonkortuko den eta ziklo politiko hortan murgilduko garen ala ez. Eta nik konbentzitua nago hori posible egingo dugula.